Rosalía eta millonaria. Eta gure Rosalía partikularra, mundiako Rosalía, maia lengu dirizalei azkenean bidali behar izan dugu etxera, zeste ez daukago modurik gaur bezian antza, bilgorekin lasai eta horituta gauden bezala itze egin alizateko. Zer diren gauzak, eh? Bueno, total, gukene segitzen dugu eta, bana, zerbait hori, goizeko deteraziak eta minutu bat ja, gaur, astearte goiza da, eta astearte haundi, egiten dugu eta hori ere bada zerbait ekainaren laugarrena gaur kiskun kaskun hasi duguna baina oraindik ere begira hau guztia horrazteko makillatzeko borobiltzeko aukera polita eskaintzen digu ordulariak hamarrak bitarte margena hobetzeko bakarrik daukagulako bueno zuek esan bezala bestela ondo badaukazu bestelako eskakizun desio gudari buruko min kezka dena delakorik eskatu zuen zerbitzu dakauzkazu eta denbora guztia Jangan lupa like, share, subscribe, dan